Eta orain, Euskal Autonomia Elkarteko garapenera bidaia jarraituko dugu, eta Lore Herriondo zurea da hitza. Egunon, eta bai Jasone, hain zuzen ere, bizioa dakagu horrelakoetan. Aurrekoan Iñakik aipatu duen bezala guk nahi dugu. Eta nahi dugun horretatik gainera elikatzen gera. Baino eskertu behar dugu, besteak beste, Jasonek doktorautza tesirako gaia aukeratzea. Bestela, guk ere egiterik ez geneukan azterketa, ikerketa, hausnarketa lana egin duelako. Zalantzarik gabe, zeuek egindako lanik gabe horrelakorik egiterik ez zegoen. Beaz ezin bestean, guk agian arpegia ematen dugu guztien aurrean, guk agian jasotzen ditugu ez dakite kanpotik erreferentzi bilakatzen gera, baino ikusi behar gaituzute hola pixkat puztuta, ode beraz, baina bueno, hau da, zuek guztiak gure baitan eramaten zaituztegula. Ze besteak beste, norbaitek errealitate bilakatzen baldin badu, hau guztia zuek zehazte. Teoria iruditzen zaigu izpotoloa, baina teoria errealitatearen hausnarketa besterik ez da, ikusteko zer dan gertatzen dena, zergatik gertatzen den, eta hori geure ganatuta, nola aldatu dezakegun guk nahi dugun norabidean. Hori dela eta neurketei esker, honelakoak ikus ditzakegu. Esate baterako, ikusi dugu ikastetxean, ikusi dugu berritzegunean, ikusten dugu Ulibarri osoan, baina baita ikusten dugu gizarte osoan zehar. Aurreko goizeko beste hitzaldiekin loturik, hauek neurketek maila desberdinetan, esparru desberdinetan, arlo guztietan egindako neurketek erakusten digute bakoitzak esparru guztietan bidea urratu beharrean, besteek urratutako bideetatik ikusi dezakegu, zerk eragiten digun nola, eta horrek ze mugimendu eitera gamatzan. Honela, hemen lerro baten bitartez ikusi dezakegu azken 30 urtetan, Eustateko datuak dira, euskalduntzearen bilakaera zein izan den. Laro eta batetikan hasita, 2011 bitarteko datu horietan, ikusten dugu, hizkuntza gutxitua izateko, hau apala irutzen baldin bazaigu ere, hizkuntza gutxitua izateko, nahiko bizkor urrats asko eman ditugula, garaian, hainbat aldagaiek eraginda bizkorrago edo motelago, baina beti ere aurrera. Baina, hemen mesetatxoaz gainera galera. Naizta, galera hori erlatiboa den. Izan ere, hiztun kopuru gehiago dira, oda irabazi eginda, baina zer gertatzen da? Biztanle kopurua ere hazi egindala. Orduan, proportzionalki jetxi eginda zerbait. Eta hau ikusteak, pentsaharaz diezaguke, ikusi dugu, lehen adinan gora, sozializazio ereduak, aipatu izan direla, nola horrek eragiten duen, nola pertsonak garan, nola ikasi egiten dugun, nola imitatu egiten dugun, nola funtzio guztietan bagaren, nola funtzio bakoitzerako behar ditugun, nahi izate hori, aukera izate hori,
horrek guztiak, honek erakus diezaguke ere, lehen une batean, Jasonek aipatu du, Josebak aipatu duen, gerta ditekeela, gurean urrats asko aurrera eman, ingurune euskaldunak gainera bultzatu edo lagundu horretan, baina gerta daiteke, hau da, gizartea, bizitza, etengabean aldatuz doa, mugitzen doa, batera bestera. Eta mugimendu horiek eragin zuzena dute, gugan, epe laburrera, ertainera edo luzera, gehiago edo gutxiago zein esparrotan mugitzen denaren arabera eta zein presioarekin edo zein indarrarekin. Baina, aipatu duen bezala, gerta ditzeke, olako batian, etorkin uholde bat etortzia eta edo irizpide egokiak erabiliez horiek eskolaratzeko edo gizartean integratzeko, hizkuntza esparru ikuspegi horretatik, edo tamaina handiegia izan, beraz, zeratzeko, xurgatzeko gauza izan ez da gainezka egin, eta horrek hankaz gora jarri dezake gure errealitate soziolinguistikoa. Bueno, honelakoen bitartez, besteak beste, ikusi ditzakegun, elementu horiek, eta atzera ezinezko ondorioetara iritsi baino lehen aurrikusi eta guri dagozkigun neurriak martxan ipini, nolabait ere horiek saiesteko edo ez gertatzeko oharkabean. Eta gainera, gerta zitekeen hori modu apalagoan gertatzeko eta ez hankaz gora jartzeko guztia. Ez dakit nok esaten zuen estatista on baten edo zientzilari on baten edo zuek jarri nahi duzuten adibidea seinalezela gertatuko zala ikusten zen hori errealitatean ez gertatzea. Zergatik? Funtzionatu egin zuelako, beraz, hori gerta etzedin martxan ipinitako estrategiak. Lortu zuela zeratzea. Hori saiestea. Bueno, antzera. Olakoak ere ikustetzakegu, hau da, errealitatearen irudikapen bat da hau, besterik ez. 30 urtek, hau da, neurketek ematen digute urtebetean zerbait ikustarazten digute. 5 urtetan, beste perspektiba bat daukagu, mugimenduak argiago ikusten dira. 10 urtetan zesanik ez. Eta 30 urtetan, dagoeneko keinu bat izan zitekeena, urtebetian edo 5 urtetan, 30 urtetan mugimendu oso bat bilakatzen da. Eta mugimendu oso horretan, ikus genetzake, hemen hauek dira, autonomia erkidegoko, Euskal Autonomia Erkidegoko udalerrien sailkapena zeraren ikuspegitik, hizkuntzaren ikuspegitik. Ditugu erditik bera erdaldunak eta erditik gora esan dezagun euskaldunak. 150-tik bera, 150-tik gutxi gora bera. Hemen, udalerri euskaldunak ditugu eta azpian ditugu udalerri erdaldunak. Eta gauza bera daukagu ardatzonen ezkerretara daukagu prozesu honetan, 30 urteko prozesu honetan, euskarak irabazitakoak, euskarara irabazitakoak, eta ardatz honetatik behera euskarak galdutakoak. Orduan, nolabait ere ikusten duguna da gehiago galdu dutela euskaldunek. Alegia, zenbat eta euskaldunago izan, horiek 30 urteko epealde horretan galtzen joan direla. Ez dira erdaldundu, ez.
baina lehen euskaldunagoak ziran. Euskaldun izaten jarraitzen dute, baina esan dezagun elebidunago edo eleaniztunago. Nola bat ere esan genezake, sistemak berak eragotzi egiten duela euskaldun elebakar izatea. Alegia udalerri elebakarrak, euskal elebakarrak gero eta gutxiago direla. Inoiz izan baldin badira, eta izan dira batzuk. Honek pentsaraz diezaguke mila gauza, gero hori baloratuko dugu gure usteen, premien, hildoen arabera, eta zeratuko ditugu, finkatuko ditugu neurriak, horiek zuzentzeko edo areagotzeko edo dena delakua. Baina honek ematen diguna da, alegia neurketek ematen digutena da argazkia. Eta argazki hori interpretatzeko urratsak. Ikusten dugu nola gertatu den, zer gertatu den, nun gertatu den, eta gero horietako bakoitza aztertuaz jakingo dugu zergatik gertatu den. Eta zergatik gertatu den jakinda, eta jakinda zer nahi dugun, orduan erabiliko dugu plangintza ikusteko nora nahi dugun joan, gauzatzeko errealitatean. Hau 30 urtetan dana, barkatu, kaka. Hemendik. Ez du nahi, hor gelditu da. Hori da 5 urtekua. Ikusten duzute, aurrekoa askoze mugimendu gehiago ikusten zala. Eta ese tankera bat zaukala. Hemen badirudi ezetz, hemen badirudi askoze uniformeagoa dela. Baina badaude, hau da, hemen agertzen diren mugimendutsuak, borobil bakoitza, puntutxo bakoitza udalerri bada. Hauetako bakoitza mugimendu txikiak egin ditu. Mugimendu txikiak egin ditu, gero 30 urte horretakoan agertu diren norabideruntz. Ze aztertzen badugu hauetako bakoitza, ja norabide horretan abiatuta zegoen 5 urtetan. Lehen ikusi dugun zeratan, adibideetan ere, ikusi dugu nolabaiteko lupa jarri ezkero, hemen, aurreko zeran irudian ikusi dugun norabideruntz markatzen zen. Eta aldea, neurtuta edo neurtu gabe eginda, aldea neurgarriak diren tresnak eta metodologiak erabilita eitzen dugun edo ez, aldea da norabide hori markatu dezakegula. Aldea da, aldez aurretik jakin dezakegula, nora nahi dugun jun eta horra juteko ze bide erabili. Beraz, ez gera nora ezean ibiliko. Eta ikusten baldin badugu, desbideratzen ari gerala, desbideraketa hori zuzentzeko aukera emango digu. Bestela, ezingo genukeena. Bestela, intuizioarekin muitxu beharko genuke, eta batzuk egia da, intuizioa besteak baino landuagoa daukatela, edo daukagula, edo, baino ez guztiek. Eta ez guztiek modu egokian. Eta gainera ezin eskatu. Eta gainera ez dakigu lantzen zenbaitzutan, kontzientez baldin bagera. Beraz, besteak beste, olakoak ere eskaintzen dizkigute, tresna hauek. Bai. Ikusi dezakegu, horrelakoetan, nolakoa den
ikastetxeen banaketa Euskal Herrietan. Ikastetxeen banaketa horretan ikus dezakegu herrialdez herrialde zenbat ikastetxe ditugun, zenbat udalerri ditugun, eta zenbat biztanle ditugun. Eta ikus genezake hor, nun zein lurraldetan ditugun gehien. Jarraian nun. Eta banaketa hori nolakoa den. Eta zenbat ikastetxe ditugun biztanleko. Eta lurraldeko. Horrek bero horrek, erakutsaz diezaguke, alegia neurtzeak, nola banatzen diren hauek gure lurraldeetan. Baina, behiratu baten bitartez, askotan esaten dugu neurketa, askotan esaten dugu tresnak, askotan esaten dugu ebaluaketa, askotan esaten dugu zenbakiak, eta bera ez bezala, ni letretakoa naiz. Baina, nik uste dut, letrak ere behar ditugula zenbakiak letretan arago joateko. Gertatzen dena da agian, haiek hori ikasita dutela, eta igual letretan sakondu behar dute, talde antzizguk igual letretan trebatu haua gaudela, eta numeroetan gehiago sakondu behar dugula, zenbaitzutan irudien bitartez ere, letra askotan bestela esaten dugun hori garbi ikustatxeke, erabilgarria zaigu. Eta gainera batzutan gertatzen zaigu ikusgarriagoa. Eta gainera batzutan guk egindako ibilbide hori guztia azterketetan, behaketetan, osnarketetan ez egin behar izatea, alegia erraztea laguntzen digu, edon hori ikusa ahal izateko, ez guztia, jakina, baina bai une batean, irudi baten bitartez, modu argigarrian, guk transmititu nahi dugun hori. Bestela, beste lanketa sakonagoa, edo nekezagoa, edo behar duguna. Eta hau ezin dugu beti egin. Ezin dugu beti egin gurasoekin, ezin dugu beti egin ikasleekin, ezin dugu beti egin klaustroko gainerako irakasleekin, eta bar, eta bar. Aldiz, olako irudi batek, esaten baldin badiagu, hemen ditugu ikastetxeak, eta hemen ditugu Ulibarri programako ikastetxeak, eta begira, zenbat ikastetxe kolorearen arabera, nola gauden banatutak. Eta norberak ikusten du bere ikastetxekoa, ikus dezake bere herrikoa, teknikariek ikusiko dituzte haien mailarakoak, eta Ulibarriko teknikariek eta arduradunek ikusten dituzte Euskal Herri guztikoak. Honen betartez ere ikus genezake Ulibarrin ditugun ikastetxeak gutxi gora bera antzera direla, bat eta zozela, kasu honetan autonomia erkidegokoak, autonomia erkidegoaren ikastetxeen banaketarekin. Alegia, naizta borondatezkoa izan proiektuan parte hartzea, nolabait ispilu ere badela. Alegia, lurraldea ikastetxe gehien dituen lurraldeak dituela baita ere Ulibarrin ikastetxe gehien, eta gutxien dituenak ere bai. Horrela atera da. Alegia, arrazoi badago, seguraski arrazoi batzuk egongo dira, beste batzuk ez. Baina, ikusten duguna da horrela dela. Eta horrela dela ikusta azten digute tresnek, neurketa tresnek. Eta hori neurtzeak. Eta hori neurtzeko, neurgarria egitzeko metodologia erabiltzeak. Hemen ikusten dugu gauza bera, baina zera, eta batean irudikatuta. Alegia, Bizkaia,
Gipuzkoa, Araba, sailkatuta. Esan genezake orokorrean, zera distantzia hau hartuta, alegia urrutitik begiratuta, Gipuzkoa eta Bizkaiak dutela trinkotasunik handiena, alegia ikastetxe gehien lurralde horietan ditugula, eta itsasertzian kokatzen dela. Aurrekora mapara itzultzen baldin bagera, Gipuzkoa, Bizkaia eta itsasertzean barrenean baino gehiago. Eta trinkotasunari begiratzen baldin badiogu, kolorearen arabera trinkotasuna adierazten digu horrek, hitz batean esateko fenomeno hiritarra dela, esan genezake. Alegia, udalerri, ertain eta handiak orokorrean, salbuespen, baina joera udalerri, ertain, handiak, alegia beste hitz batean esan dezakegu kalekumeak, esan dezakegu, orduan ikusten duzute erabiltzen ditu dela termino desberdinak, hitz desberdinak, irudi desberdinak, eta berauek erabili behar ditugu mezua nori transmititu behar diogun, alegia eokitzu egin behar dugu. Zenbakiek edo neurraldiek daukaten abantaila ematen digutena da xehetasuna eta zorroztasuna. Baina honetan nola guztiok egin behar dugun lan elkar hartuta, baldin eta eraginkortasunez aurrera egitea nahi baldin badugu, guztion gana iritsi behar dugu funtzio banaketerako guztiok daukagulako zer egina. Eta urrats txikiena ematen duenetik, handiena ematen dueneraino, ezinbestekoak eta guztiak, ezinbestekoak dira guztiak. Ze txiki hori gabe ez dago handirik. Eta guztien gana iritsi behar dugu beraz mezuan. Eta mezu hori ere egokitu egin behar dugu. Orduan, irudiak ditugu, zenbakiak ditugu, taulak ditugu, marrazkiak ditugu, zerak ditugu, marrak ditugu, baina bat ditugu ere hizkuntzatan terminoak egokitzerik, badugu esaterik, lehen aipatu dizuedan bezala, kalekume terminoa edo hiritar terminoa edo gradazio horren arabera mezua egokitua. Ez gera diskurso desberdina erabiltzen ari, diskurso egokitua erabiltzen ari gera. Eraman gaitzake, alegia gaur egun zeratzen dugun neurtzen dugunari esker, eta ez bakarrik neurtzen dugunari esker, baizik eta neurgarriak diren tresnak erabiltzen ditugunari esker. Eta ez hori bakarrik baizik eta neurgarriak izateko planifikatzen ditugun plangintzei esker, eraman gaitzake ikusa ahal izatea hau guzti jau. Eta hau guzti jau, da besteak beste baita ere ikustea, Ulibarren bilduta dauden ikastetxeak eta ikastetxe horien udalerriak gehien batean udalerri erdaldunak direla. Eta udalerri nagusiki udalerri erdaldunetan ari gerala lan egiten. Eta gure lorpenak ez dugula ahaztu behar hor ditugula, beraz baloratu egin behar ditugula, oda egiten duguna itzela dela eta ondo dagoela apalizatia, bai. Baina nerne, ze apalizatetik ezkorrizatera pasa gintezke. Eta apalizatea gauza bada, baina eindakoa baloratzea ezinbestekoa dugu. Ezinbestekoa dugu aurrera egiteko indarra ematen digulako. Ondo ari geranaren ziurtasuna ematen digulako. Konforme, egiten dugun horrek zerbaitetarako balio baldin badu, orduan presnago egiten jarraitzeko.
Horrek ere askotan laguntzen digu, nahi izate horretan. Eta gainea nik egiten duten lantxo horri esker, beste itzelezko lanak egin daitezke Euskal Herri mailakoak. Eragitzen dugu. Horri jakitxeak ere beste balio bat ematen dio, beste gogo bat sorrarazten du. Beraz, eta lotuta lehen Iñakik esandako proposamen horrei, hasi gaitezen hortan ere, alegia, helburua ez da egitea, egin nahi izatea, baizik, beraz, egin nahi izate horretan, honek ere lagundu egiten digu. Tresnazari gera gora bera eta tresnarekin izan ditugu, gora bera, bikoteekin, maitaleekin, ez dakit umeekin, guztiekin izaten ditugun gora bera antzerakoak. Batzutan maitatu izan ditugu, batzutan txunditu egin gaituzte, beste batzutan gorrotatu egin izan ditugu, harrika botako genituzke, madarikazioka ibiltzu izan gera, eta bar. Baina, hori ohikoa da, eta nolabait ere zeratzen ditugu, ikusten baldin badugu baliagarriak zaizkigula, onartuko ditugu, gure ordenagailuari batzutan egiten diogun astinduak ematea bezala, baina jakin badakigu gero berari gabe gaur egun ezingo genukeela, ez da. Antzera, baina hala ere, guk bai egin behar genuena zen frogatu, aztertu, hau da, lupapean jarri, ia guk sortutako tresnak, tresna originalak dira, guk sortutako tresnak baliagarriak ote ziran edo ez. Eta orduan horregatik egin genituen azterketak, batetik tresnarenak berarenak, eta bestetik gutxienez bi aldiz guztiak pasa ditugunari esker, bi aldi hoien arteko neurraldi orokorrak egin izan ditugu, tresnaren indarra, tresnaren fidagarritasuna neurtu ahal izateko. Honela, honek erakusteaz gainera zei bilbide egin dugun guztiak batera kontutan hartuta, da distantzia horrekin, mugimendu zabalak ikuste horretan, zera horretaz gainera erakutsi digute erabiltzen dugun tresna boteretsua dela, indartsua dela, fidagarria dela, neurtu nahi duguna neurtzen laguntzen gatxula, ez gatxula desbideratzen, eta beraz lasai jarrai dezakegula horrekin lanean, hain zuzen ere tresna baliagarria zaigulako. Dagoeneko frogatu dugu, badela, beraz dagoeneko esan diezazuekegu, lasai ibiltzeko, ez dugula aldatzen gehiago ibili behar, txanda honetan, izango dela lehenbiziko aldiz, inolako zirkinik egin gabe, inolako moldaketa egin gabe, inolako aldaketa egin gabe, aurreko neurraldi orokorraren, ze ikastetxe bakoitzak berea egin dezake, urtez urte, nahi baldin badu, urtero, baina aurreko guztiek egindako aurreko neurraldiarekin batera, erkatzerik izango duguna, bera tresnak ez du, aldaketarik izan, besteak beste dagoeneko frogatu dugulako, neurtu behar duena neurtzen duela, ondo neurtzen duela, eta ez dugu gehiago kezkatu behar alderdi teknikoarekin. Beraz, aurrera egin dezakegu horrekin. Eta horrek ez digunak entzen da, etengabean ibili behar dugula. Lehen Jasonek esan duen bezala, beti aztengoatz, azten barkatu, ez azten. Belaunaldi bakoitzari heltzen diogula bakoitzian. Nera izpetako bat aurrezkuntzan egiten du lan,
eta beti hasten da 3 urteko umeekin, eta haiek laguntzen ditu. Zera guztian 3 urtetan barrena, eta zehatzen du, ja koskortuta uzten ditu, eta berriz hasten da mukiekin, zerekin, handerin, ez dakiz zer. Beraz, guztiok gabiltza, berdin, baina horrek lagundu behar digu pentsatzen, ezin dugula gelditu. Alegia, ez dugula sekulan lortzen duguna, itxen dugula gizarteratu. Hau da, gizarteari eskaintzen diogun oparia dela. Baina, etengabean jarraitzen dugula lanean. Eta askotan, toki berian jarraitu ahal izateko, ibilian jarraitu behar dugula. Ezin dugula esan, kitxo, lortu deu, gelditu gintezke. Bira ze gertatzen den gelditzen baldin bagera. Hankaz gora joaten gerala. Ustez lortu dugulakuan. Esaten dugu, bueno, guain ez ditugu honei heldu bihar, izan ere kitxo, lortu dugu. Ez, lortu dugu, baino berdin jarraitzeko gutxieneko mugimendu hori behar dugu. Eta gainera aurrera itxeko, pixkat gehiago behar dugu. Zalantzari gabe, askoz ez arinago eta urrutirago egingo dugu elkar hartuta. Nahi izanta. Askoz ez, horre zera guztiak daukazuten zera honetan, agertzen zaizuela Mahama Gandik zitona egiten duzula, beti hutsaren hurrengoa izango da. Hala ere, oso importantea da zuk hori egitea. Ze zuk hori egiten ez baldin baduzu, hutsa izango da. Beraz, guztiena da ezinbestekoa. Eta guzti hori arinago eta hobeto izango da elkar hartuta egiten baldin badugu. Guztiok nahi baldin badugu. Eta nahi izate hori landu egiten da. Gure garuna gihar bat besterik ez da. Eta gure jarduna ere, honen antzera, landu egiten baldin badugu, arinago egiten dugu. Eta besteekin aitzen baldin bagera lanean, trebatu egiten gara horretan. Neurraldietan bezala, lehenengoa zeinen nekeza egin zitzaigun. Eta lehenengo hoi zeinen nekeza, etzen bakarrik neurtzea lehen neurtzen ez genuena. Etzen bakarrik tresna jakin batzuk erabiltzea eta hoiegen erabilera ikastea lehen ez genuenean. Etzen bakarrik teknologia berriak erabiltzea berriak zirenean, ze gaur egun ja ez dira teknologia berriak existitzen, ohikoa dira. Gaur egun sartzen denari, ez diogu eskatzen besteok egin behar izan dugun ibilbidea egitea, dagoeneko horrekin datozelako. Baina horri guztiari esker egin dezakegu teoria. Eta teoriari esker egin dezakegu ibilbidea markatu ahal izatea ikastetxetik bertatik, irakasle bakoitzaren ganaino, aur bakoitzaren ganaino, aurra baita helburu eta nahi izatea baita helburu. Eta nahi izate horretan, jardutea besterik ez daukagu, ilusioz eta jakinda nora goatzen. Horrek utziko digulako guztioi aurrera egitzen, guztiok behar eta nahi dugun ibilbide horretan. Eskerrik asko guztioi. Bueno, eskerrik asko, eta aurreko saioan bezala, galderarik edo baldin baduzue idatzi, denboraz nahiko justu gabiltzata. Bai.